Ez dut orkatila bihurritu behin ere, behin ere ez. Dagoeneko ezin aiz izan erabe magikoaren sekretua ezagutzen duen bakarra. Zer? Ondorengo gazte baten bila joango naiz eta ari fidatuko diot. Zer? Hau ondamendia, Obelix. Zer gertatuko otera edabe magikoaren formula eskutxarretan erortzen bada. Panoramix? Baldugu Galiako druida gazte preziatuenen zerrendaren bat? Fitxatxo batzuk dauzkago. Fitxatxo batzuk? Etxean egindakoak. Superritzelak! Hemen kaskarrak daude, ez dakite tipula zopa bat ere egiten. Hemen baldarrak daude, bizpairu truko baino ez dituzte egiten. Nire izena, Magnetixla. Eta hemen superronak! Ez izan alnarroputza motel. Abe, Cesar. Edabea lortuko dizut. Eroien edabea? Alatutatiz, zehazpikeria da hau. Gaur gauean basati bibote dunen herriskaren amaiera izango da. Asterixen amaiera! Hau hemen sartuko du? Ze, druida zarelakoan. Ez da arrenduna izate baino zariagoa izango. Eraso! Eo beriz ezkar! Zintuko dut! Norjipaituko dut! Ez bota hori, badakizu zegertatzen den hori botatzen... Hena izer gela! Amar garrenean lertzen espada ondo dago, ez da lertuko. Prez? Arreindun bezain druida hona bazara jai daukagu. Ea ba, zer dio gure handikoteak? Katuak jandizu mia, Nirekin borrokatu nahi! Kontxo, hau mina! Indarrak neurtzen ikasi behar dut! Barkatu txekin!